Egunon guztioin, Euskaltzain burua, Euskaltzain jaun-andreak, urgazleak, orezkoak, hainbat erakunderen izenean etorri zareten ordezkariak, Juan San Martinen zenideak eta lagunak, herritarrak, jaso ezazue Eibarko udalaren ongietorririk zintzoena. Juan San Martinek bihar, San Juan bezperan 100 urte beteko zituen eta haren gorazarrez ekaineko batzarra Eibarren egitea eskatu genion Euskaltzaindiari. Euskara izan baitzuen bere bizitzaren ardatz nagusi eta hizkuntzaren bidezidorretik abiatuta kulturgintzaren esparru zabaleko beste hainbat egiteko bezarkatu zituen. Jakin min benetako batek bultzatu zuen bere jaioterriko gauzak ezagutaraztera, Arrateko kanta sarretatik hasi eta Eibarko tailerretako euskara teknikoa aztertzeraino. Hauxe zioen 1976ko artikulu batean. Gure gurasoak zertan ziardutenik gabe jardun ziran egunean egunekoa betetzen, eta hizkuntza eurengan sustraituta zegoenez kultura eta teknikak gaiak be euskararen bidietatik eroie zen. A esan herrigintza, herri bizitza baino. Nekez topatuko dugu hizkuntza bat sustraituta dagoela esateko hori, baino definizio egokiagorik, herriko bizitzaren parte izatea. Jakingurak eraman zuen Eibarko Klub Deportiboaren liburutegia sortzera. Liburuak, elkarteko kirol jardueraren osagarri eta aberazgarri ezezik, ezjakintasunaren zendabidetzat hartuta, mensana inkorporezan oura bere elkarte maitenetako batean aplikatuta. Etnografia, historia, artea, literatura, musika, ezerrezitzaion arrotz zuertatzen gure herrikideari, zirrikitu nahiko ireki zituen eta maratila asko ipini, ordura arte gutxitan zabaldutako ateetan. Gerora, ikerlari gazteek eta baita izen handikoek ere, haren ari puntatik tiraka, ondu eta landu dituzten hainbat eta hainbat gaitan. Eibarko udalean, Juan San Martin beka ateratzea erabaki zenean, Juanito gure artean zela, euskaraz sortutako ikerketa lanak bultzatu nahi genituen. Ordutik ona, urte asko pasatu dira eta lehen esan dudan, hizkuntzaren bidezidor horretan aparta izan da lortu den emaitza. Gizon aurreratua genuen San Martin 1975ean nazio batuen erakundeak emakumearen nazioarteko urtea ospatu zuela eta emakumeek euskal literaturan zuten presentzia gutxiaz aritu zen artikulu batean eta Bizenta Mogel idazlea goraipatu ondoren zera zioen. Beste mende bateko izilunea gorde zuten Euskal Herriko emakumeak edo gordearazi zitzaien. Urte honetan, emakumezkoaren integrazio aldera egiten diren lanak langintza honetara behartzeaz postuko ginake. Zorionez, Euskal Letretan orduan baino emakume gehiago daude, baina oraindik ere San Martinekin bat etorriz emakumeei lekua egin beharra dagoelakoan nago. 47 urte igaro dira ura idatzi zuenetik. Gizarte justuago bat gura zuen Juanitok, beti herritarren eskubideen alde arituko zen administrazioa, behartzuenen alde arituko zena, legebiltzarrak ararteko izendatu eta instituzioa ezerreztatik sortu zuenean, berehala hasi zen administrazioaren jarduera okerrei buruz herritarrek egiten zituzten kexak, eskaerak edo kontsultak jaso eta bideratzen. Prestutasun osoz eta apaltasunez, baina gogor bere egitekoan, humanismo hutsez eta askatasunez. Eibarko udalean ere jaso genituen haren gomendioak eta nola ez, haren esana bete egiten genuen. Orain gustatuko litzaidake Inigo Lamarka ararteko izandakoak San Martinen heriotzaren inguruan idatzitako hitzak irakurtzea. Herri honek zubigileak behar ditu, loturarik gabe, erabat libre bizi diren pentsalariak, printzipio etiko irmoak dituzten gizon emakume eskuzabalak eta idealistak. Duda izpirik gabe bat egiten dugu baieztapen horrekin. Eta lehenengo bidezidorrera bueltan eta gure herriko euskararen txokora etortzen lagai ezadazue, Eibartarren izenean alkate legez dudan harrotasun puntu hau adierazten. Toribio Etxebarria izan zen gure herriko lehenengo euskaltzaina. Haren ondotik, Juan San Martin, Imanol Laspiur eta gure ondoan dugun Serafin Basauri etorri ziren euskararen hirukotea, hiru lagun urko
hirurak urgazle. Eta gero, Euskaltzaindiak Euskaltzain izendatu zuen Juanito, eta azken urteotan, Luis Alberto Aranbarri, Amatiño, Jose Ramon Etxebarria, Joaquin Gorrotzategi, Odile Kruzeta eta Koldo Zuazo ibartarrak dauzkagu hizkuntzaren zaintza etxe nagusian. Euskaltzaindiari benetako eskerrona erakutsi nahi diogu, Eibarko udalak behar esan duen guztietan, askotan esango nuke, akademiari laguntza eskatu eta berehala erantzun digulako egoki eta zuzen. Juan San Martinek batu gaitu hemen, areto honetan dakuzagu ark gugan utzi duen arrasto sakona, bihar San Juan bezperan 100 urte beteko zituen. Mila esker guztioi, ona etortzeagatik. Eta orain, Andres Urrutia, Euskaltzain buruari pasauko diotitza. Andres, nahi duzunean. Egunon guztioi, agurtu dezadan lehendabizikoz Jon Iraola, nire alboan dagoena Eibarko alkatea. Baita ere alkatearekin batera zinegotze guztiak eta nola ez Eibarko herritar guztiak. Horrekin batera, nire ustez beti banaezinak izan direlako, Juanito San Martin, guretzat Juanito San Juan jarri dizue eta jarri dugu karteletan, baina harentzako eta hurbiltasuna berak eskaintzen zigun hurbiltasun horretatik abiatuta, esango nuke Juan San Martin garrantzitsua izan da gure historian. Horrexetik gogoratu nahi dugu gaur eta nun hobeto Eibarren baino, eta norekin hobeto Eibarko herritarrekin eta udalarekin batera. Oien San Martin semea eta familiakoak agurtu behar ditut. Beraiek badakite zer nolako estimutan izan dugun beti Juanito. Beti izan da guretzat gidari bat, beti izan da guretzat eredugarria. Hemen gauden euskaltzain oso askorentzat, lorratza eta bidea markatu ziguna, eta nola ez, eskerrak eman beharrean gaude. Agurtzen ditut, modu berean hemen zaudeten hainbat elkarteren ordezkariak, eta nola ez, islariak gero berehala izango duzuena arie, ekitaldi honen aria garatzeko aukera. Alde batetik, Luis Alberto Aranberri Euskaltzain ohorezkoa, sorlekutik sorlekura, ibartar bera ere, eta eskainiko diguna, eta nola ez, Javier Kaltzakortaren Euskaltzain osoa, Juan San Martinen gazetako lanak, zirikadak eta estenkadak. Agurtu eta postu ikusten ditudalako hemen Euskaltzain ohorezkoak, Euskaltzain osoak, Euskaltzain urgazleak, Euskaltzaineri edo Euskaltzaineren laguntzaileak, eta bestelakoak guztion artean egiten baitugu Euskaltzaindia, eta guztion ekarpenak beharrezkoa baitira gure akademia hau aurrera eramateko. Akademia hitza aipatzen dudanean, ez nuke nahi, eta azpimarratu nahi dut hori, zerbait urrun, zerbait goi mailako olako leku ez ezagunetan dauen zerbait, espada herritarrekin egunero lan egiten duen erakundea. Eta erakunde horrek egunero lan egin behar duen horretan herriarekin batera egin behar du, herriarentzat eta herriarengandik jasotzen duena berriro herriari emanez, bere lanaren bitartez eta bere nolabaiteko ikuskaritzaren bitartez. Baina azken hitza, euskarari dagokionez herriak du. Eta herri horrek dauka, nik esango nuke gidaria, gidergoa, eta baita ere lidergoa. Eta herri horri egin behar digu kasu. Juan San Martin ezaitatea, Juanito hori nahi zuen, argi esaten zuen gainera. Eta nik uste, Juanito gainera horretan oso zubigile hitza aipatu da hemen. Zubigile ez bakarrik iritsi desberdinen artekoa, ez bada garai desberdinen artekoa. Juanito behar bada aparteko lekukoa da, gerra osteko garai latzetatik etorrita, arantzatzuko denbora horretara eta arantzatzuren osteko denbora horretara. Horietan guztietan, Juanito beti euskararen bandera atera zuen. Ezen banderizoa, euskararen bandera atera zuen. Eta bandera horri
segida emateko gaude gaur hemen. Ia lortzen dugun guztion artean, eta batez ere urrengo belaunaldi guk ere bandera hori ematea, beraie jarraitu dezaten gure aurretiz etorri den bandera, eta guk saiatu edo aleginak egin ditugun bandera hori zaintzeko, eta bandera hori hobetzeko, eta bestei pasatzeko. Eta besterik gabe, hitza emango diot Luis Alberto Aranberri Amatinori, sorlekutik sorlekura bere hitzaldia emateko, 20 minutu eman dizkiogu eta eskatu diogu zehatz, soli eta zuzen izan dadila. Jon Iraola, alkate jauna, Andres Urrutia, Euskal Zainburua, Oier Samartin, Juanitoren semea eta gainerako lagun guztiak egunon eta ongi etorri. Juan San Martinek biltzen gaitu gaur hemen, gaur betetzen dira eta horrela kogan nengoen orain arte, gaur betetzen dira eta egun urte Juanito jaiozela, naiz eta zenbait lekutan bihar jaiozela agertu. Juanito espeleologoa, eskalatzailea, mendizalea, argazkilaria, etnografoa, arkeologoa, ikertzailea, biltzailea, poeta, kazetaria, itzultzailea, izlaria, euskaltzaina, arartekoa eta eibartarra. Ezin gero, 20 minutuan, Juan San Martinen guztia laburbildu. Besterik da gainera asmoa. Euskaltzaindiak ez ditezkatu handik eta mendik korta pegarik egitea, ni neuk gertutik ezagutu nuen maisuren berri ematea baino. 18 urte nituenik Juan San Martin ezagutu nuenean, berak berriz 42, gure ama zenaren sasoikoa. Garai garrantzitsua Juanitorentzat. 73an Maripaz Ibeazekin ezkondu zelako eta urrengo urtean lehen semea jaiotzeaz gainera osoko euskaltzain izendatu zutelako. Ni berriz ordua lanean hasita, Eibarko lehen kronikak zeruko argiarako egiten. Gure gertuko harremanak Frankoren azken hamarkadan izan ziren, kostata zetorki egun demokraziaren atarian. Ondoren, nik kazetaritzaren profesionalaren bide hartu nuen, Bilbon eta bera Hondarbira joan zen bizizatera. Ezin gero ahaztu Juanito eta Maripaz bikotearen Mekolako etxean sartu eta hango liburu mordoa. Araza guztiak liburuz gainezka egotiaz gainera, ale pilak zeuden pasilloan zehar, lurrean metatuak, ezker eskuinez hanka artean. Antxe ikusi nituenik lehen aldiz 18. mendeko liburuak, Kardaberaz, Mendiburu, Astarloa, Aita Bartolome, Asteazuko Agirre eta gainerakoak. Apaletara eskua luzatu eta 200 urteko liburu zaharrak irakurtzeko eta usaintzeko aukera. Liburu zaharrez gainera, galzorien ziren baserri tresnak eta zeramika zaharrak ere begiztan zeuden Juanitonean. Eta ez etnografiaz bakarrik, baita arkeologiaz ere. Esaterako, Eibarko Korosta Beina baserriko soroan Maria Jarzak aurkitutako arrizko aizkora Juanitoren mai gainean ezagutu denik arantzadirentzat txostena prestatzen ziar duela. Ez pentsa gero orain 50 urte normala zenik arkeologia txostenak euskaraz egitea. Mende erdi geroago, agiri irakurri besterik ez dago konturatzeko, San Martinek euskal neolitikoaren berri zekiela ordurako eta ezagun zituela Arantzadi, Barandiaran eta Eguren ikertzaileen gerra aurreko induzketak. Demokrazia indarrean jarri arte, jardun nintzen zeruko argiarentzat lan egiten eta beti izan nuen Juanitoren laguntza. Juanitok aparteko kontaktu zerrenda pertsonala zuen ni moduko gazte hasi berriarentzat sekulako altxorra zena. Harreman nahien lekuko da Juanitok 78an argitaratu zuen 400 euskal idazle garaiki den lehen katalogoa. Eta idazleen datu ez gainera, egun da 50 inguru argazki Indalezio Joangurenekin batera, berak ateratakoak, eta Antonio Valverdek, Antxon Valverde kantareren aitak, eskuz egindako marrazkiak. Gerra aurreko eta osteko euskal idazleak, eusko ikaskuntza Bergaran, euskaltzaindia Arantzazun, Toribio, Mogelen omenezko biltzara, Udaltxe Beronetan, Toribio Etxeberria, Edorta Alberdi eta Koldo Ormatxia Ibartarrak, Endaian, Salvador Basarri eta Eustapide Bertxotan, Juanito bera kajoitxurekin batera Aita Donostiaren monumentuan. Ez dok 13 taldeki den lehen diskoak. Juanito izan zen, gerra osteko lehen
euskal gizartearen lehen kronista. 78an ez zegoen Googleik, baina Juanito zegoen. Esaterako, gaur egun sartu bai Wikipedian, Koldo Michelena eta agertzen den irudia, Juanitok orai 55 urte bere kontaktu bilduman jasotako irudi berbera da. Juanitok lana banatzen ere bazekien. 72an Donostiako Hoja Erunezko zuzendariak deitu zidan eta 15ean behin bertsolaritzaz idazteko eskatu ezean. Juan San Martinek komentatu ziola eta bertsolaritzaz nik? Artean bertsolari saioak antolatzen ibilie baino enditzen barren. Juanitori deitu nion, benetan uste ote zuen, ni bertsolaritzaz ezer ganorazkorik idatzi oten ezakeen. Eta berak erantzun, bertsolaritzaz idaztia ez dok bertxotan hastia. Bertsolaritzan atzian historizia dauk. Tradizioa, kulturia, ahozko literaturia. Ez badakik, ikasiko dok. Gainera, ez dok kazetari izan nahi. Kazetarixok dakisinaz bakarrik idatzi behar izango balebe. Juanitoren zentzu praktikoa. Juanito San Martinen eskutik ezakulako arrastasuna izan nuenik, hainbat euskaltzainen artean albiste bila aritzeko. Aita Villasante, Jan Arixelar, Koldo Michelena, Alfonso Irigoyen, Juan Mari Lekuona, Patxi Altuna, Jose Mari Satrustegi, eta beste hainbatekin aurrez aurre hitz egin eta eure mezua jasotzeko aukera izan nuen 20 urte baino ez dituela. Euskaltzainaren buzoia neukanik, Mekolan. Amama zen Juanito lagun izatea, orduko influenzerra zen. Orain, nekez ulertu daiteken egoeran bizi zen euskaltzaindia. Ez zuen diru zarrarik, eta eskazia gainitzeko, 78an euskaltzaindiak herriz-herri zabaldu zuen 8 orrialdeko eskabidea. Erakundearen helburuak eta egitekoak azaldu ondoren, eta ez soilik hizkuntza kontuak baita ere, bertsolaritza txapelketak, euskalduntze eta alfabetazio ikastorak, literatura sariak, eta beste, euskaltzaindiak ate joka diru eske jarri behar izan zuen. Euskal Herrian bada dirua, esan zuen euskaltzaindiak, lotxa hondirik gabe. Eta nun galdu naiz. Hizkuntzaren balioaz bada kontzientzia solia. Hizkuntzaren ganako ardura eta kezka ere ez dira falta. Nola uler daiteke orduan hizkuntzaren alde lan egiteko daukagun instituzio bakarrau egoera larri honetan egotea? Zalantzarik ez gero, euskaltzaindia osoaren diru eskabide publikoaren atzean Juanito zegoela. Ez soilik akademiaren idazkari nagusia zelako, baitere eibartar moduan oso funtzionala zelako. 10 urte geroago, 78ko ustelaren 18an, euskaltzaindiak 40.000 lagun bildu gintuen San Mamesen, bai euskarari ekitaldian, baina antolatzeien lelo laburra, bai euskarari izan bazen ere, aldarriaren azpian zegoena zera zen, bai dirua euskarari. Antxe amaitu zuen euskaltzaindiaren diru falta kronikoak. Aita Villasante, 70an hautatu zuten euskaltzainburu eta ondoko hamarkadan euskaltzaindiak sekulako aurrerapenak egin zituen hainbat alorretan. Besteak beste, euskara idatziaren batasunaz gainera, Euskal Akademiak helburu handi bi lortu zituen. Lege onespena eta gizarte babesa. Legearen aletik, 76ko errege dekretuak Euskal Akademia legeztatu zuen. Hain zuzen, errege dekretu deiturak hainbat kritika eragin zuen. Baina Juanito Errepublika Zaleari ostera ezion buruesterik sortu, bat ere gero. Berak, lasai asko esan zuen moduan, errege dekretua? Tira, gaitzerdi. 3. Errepublika ere etorriko da, lehenengoa eta 2. etorri ziren bezalaxe. Eta errege aipamenak amaituko dira noiz edo noiz. Ia 50 urte joan dira, Juanito kalakorik iragarri zuenetik, eta oraindik ez da 3. Errepublika etorri. Baina tira, martxa honetan denpora kontua besterik ez da. 76ko erredekretua aipatu dugunez, ezin ahaztu euskaltzaindiak abadino antolatu zuen prentsaurrekoa. Legeztapen ofizialaren berri emateko. Orduko prentsaurreko guztiak, bezalaxe, euskaltzaindiaren ura ere gaztelaniaz izan zen. Euskal munduan ari ginen laukatu izan ezik kazetari guztiek erdeldardunak zirelako. Egun hartan, prentsaurrekoa amaitu horretik, hausartu nintzen izatera, euskaraz galdetzeri baldago. Eta euskaltzaindiaren idazkari nagusiak erantzun zidan, bai, jakina.
Ara nun, euskaltzaindiak sekula emandako lehen euskarazko prentzaurrekoa Eibartar biren artekoa izan zen. Gizarte babesa eta jendaurrekoa onespen aipatzerakoan ezin ahaztu 1970ean hartu zuela indarra seme alabei euskarazko izena jartzeko joerak. Orduko epaitegiak baldintza bi eskatzen zituzten jaioberriei euskarazko izena jartzeko. Erdal itzulpenik ez izatea, hau da, Jon ezin zen jarri, Joan izan behar zuen, eta itzulpenik ez zuten euskal jatorrizko izenak benetako izena zirela frogatzea. Alegia, Unai izena da, baina zergatik da pertsona izena. Eta lehen dokumentazio lan ura euskaltzaindiak ziurtatu zuen Jose Mari Satorustegi eta Juan San Martin tarteko. Hain zuzen, Unai izenaren lehen azterketa sakona Juanito berak egin zuen 1971. Eta berak frogatu zuen Fontes aldizkarian, 13. mendean bazela Unai izeneko euskaldunik eta Unai izen erabili izan zela euskal 7 herrialdeetan 600 urtez jarraian gutxienez 19. mendea amaitu arte. Honekin aderiazi nahi dudan zera da, naiz gazte jendeak zarre pentsatu euskaltzaindia eguneroko kontuetan garrantzirik ez duten txikikeriak eztabaidatzen dituzten jakitun sarsamarra direla, euskaltzaindiari eta bete-betean gure Juanito egokitu zitzaion euskaltzaindiari zor diogula 40 urteko diktadura ilunean euskal kriseiluari eustea. Gaur egun eskolan, telebistan, administrazioan zein literaturan darabilgun euskara egokitzea eta neurriren batean baita gure seme alaben izenak indarrean jartzea ere. Juanitoren semeak dira Unai eta Oier. Euskal Herrian 14.000 inguru Unai bizi dira gaur egun eta 7.000 inguru Oier. Eta hain zuzen nagusiena, lehenengoak, zarrenak, piramidearen tontorrean aurrenak Unai eta Oier San Martin dira, eta hau ez da kasualidadea. Baina euskaltzain baino lehenago, Juanito espeleologoa eta eskalatzaile izan zen, eta ez nola nahikoa. Orain 4 urte inguru joan nintzen, Aragoiko hainbat mendizalerekin batera Xuberoa eta Biarno arteko Laberna leizera, barruan geundela gidariak laserrez horma ilun argitu eta erakutsi zigun 80 metro gora gogo zegoen zulua. Galeria San Martin esan zigun. Eta guk galdetu, San Martin? San Martin harriarekin, la Pierre de San Martin, harriarekin zer ikusirik duelako? Da gidariak erantzu, no, es porque la descubrió Juan San Martin, uno de Eibar. Eta nire Huescako lagunek berriz jopeko los de Eibar. Si va a ser cierto que es en todas partes. Bai, deanian ibilitako Eibartarrak genuen Juanito Mendizalea. Eta besteak beste, Bulnesko Naranjora eta Mont Blanc bergera igotzen lehen euskaldunetakoa. Eta behin bentsat, Maripazekin batera. Goan izan, 1955ean, Espainiako Federazioak kirol merituari dagokion domina eman ziola. Erraz izaten da, baina kirol merituaren domina jaso duten euskal mendizalen artean, Edurne Pasaban, Juanito Iarzabal, Josune Berziartu eta askori gehiago ez. Horrez gainera, aurrenetako izan zen mendizaletasuna eta liburuak elkarrekin lotzen. Bera jarri zuen indarrean Klub Deportiboaren liburutegia, ikusi entzun dugunez, eta berak argitaratu zuen orain 60 urte Peña Basorturekin batera Montañas Baskas gida liburua. Eta orain 40 urte berriz, lehen mendibizikletan hasi ginenean, Ibartar bai gara hortan ere lehenengoak, Juanitok proposatu zidan Peña Santiago Donostiako grafos liburu dendan salgai zuen kartografia militarraz baliatzea lehen mendibideak egiteko. Da horrela egin genuen. Orain Wikilog dugu, orduko aplikazioa San Martin zen. Espeleologoa, eskalatzailea, mendigoizalea eta ezinbestez argazkilaria. 20 kasari irabazi zituen eta bere argazki liburua, bilduma, Gipuzkoako Diputazioaren sarean aurkitu daiteke. Hainbat fotografia ikonikoak dira. Esaterako, Jose Miguel Barandieran, txapel eta guzti, Santima Minen, barruan, barreneko labar pinturetan bisontiak eta zaldiak agertzen direla, benetan euskal argazki ikonikoa, klasiko bat. Ez dugu zeramikaz ezer esan. Garai hartan, zeramikaz arditurik handienetakoa Pedro San Cristobal zen, euskaldun berri eta euskaltzain urgarzlea. Behin aitortu zidan Perikok berak,
bazelan norbait, antzinako euskal zeramikaren aztaren bila, aparteko pieza baliotsuak ezagutzeko Kristoren begi ona zuena. Aneo taura zeharo aztuan dukan, Maripazek orantxu kontatu arte, Periko San Cristobali hainbat aldiz aurre hartu izan zion aditu eskutua Juanito berazela. Amaitu beharrean gaude eta ez dugu mekolako tertuliez hitz egin. Denetariko jendia pasatzen zen handik, ostegunero esaterako, Gabriel Aresti, Maripazek presatutako tortilla jan eta hitz aspertua egiteko. Baina ez zen bakarra, Euskal Herriko guztiko bizitariak izaten zituen, eta ez idazleak soilik. Bizita baita artista jendia ere, Zumeta, Beorlegi, Txopitea, Larrañaga, Beobide, Oteiza eta bar. Antxon Narbaizak esana, Juanito netxian beti dakizu noiz sartzen zaran, baina sekula ez dakizu ostera noiz urtengo dozun. Juanitoren etxeko tertuliak ez ziren gainera mekola gainean amaitzen. Maripazek gogoan ditu udako solasaldi luzeak erronkariko izaban. Erstornestarrak tarteko Mariano, Bernardo, Idoia eta beste. Pedro Miguel Etxenike zientzialariaren aita ere bertan zela. Amaitzeko, hainbat ibartarren kezka. Zerratik joan ote zen, San Martin familia ibarko zerlekutik ondarribira. Arrazoi bi izan ziren. Lena, Juanitok hainbat errepresentazio zeramatzan Bizkai aldean, baina alakoren batean Donosti aldera pasatu zioten eta Donostiara joan behar izan zuen lanea. Orduan, 70ko hamarkadan izan txantxetako inondik ere Eibartik Donostiara egunero joan alizatea. Horrela, erabakin zuten Donostiara aldatzea. Baina familia osoa eta milaka liburu, pieza eta garaiko biluko lituzken etxerik Donostian aurkitzea ezen erreza eta segurutik merkeara ez. Auzorik auzo, bila aritu ostean, Maripazek, maitxik, Juanitok Maripazi maitxia esaten zion, baina ez, maitxia, esaten zion, maitxi! Eta maitxik pentsatu zuen, Donostian ezin bada eta aurrean ezin esan behar badau zerratik ez inguruko herriren baten. Horrela aurkitu zuen Maripazek berak Hondarribian etxe bizitza handia, norrola baino zabai altuagoak zituena, liburuak hormetan gora pilatu bali izateko. 50 urte geroago etxea museo bizia da. Edozein egunetan Juanitok etxeratu eta bere bulegoan jarri behar izango balu bezala. Liburuak, argazkiak, sariak, zeramika ontziak, Maripazek opa izandako makillak, oroigarriak, Juanito bete-betean. San Martinek denetik egin zuen, bai. Sarri izaten denez, Juanitok untzagan zebilenak dantzanein eta Elixa Mandegia pasau ezik, danetik egin joan. Baina baita isilpekoak ere. Izaterako, errebestara joan behar izan zutenei makinatxo bat karta idatzi, justo garate handimei bineak abaitia eta Jokin Zaitegi tarteko. Ondotxo dakit nik, Juanitok eta Jokin Zaitegik estimo haunditan zutena elkar, biek aitortua. Juanitok izana, Euskararen alde bizitza eskaini dutenen artean ez da Zaitegik aina eman duenik, eta ezarri lan asko egin badu ere, beste asko lanbidean jartziaz egin zuena, esan ekintza txikiagoa. Juanitos ere, beste horren beste esan liteke. Langile amorratua bai, baina ezen txikeo izan, bere garaiko erakundeak, elkarteak, taldeak eta inguruko jendea lanean jartzeko eraginkortasuna. Galdetu bestela, Euskal idazleen eta itzultzaileen elkartegi eta urte zaietako aldizkariei egan mitikoari adibidez. Amaitzeko zertzela da bi. Juanito zein erreferentzia galanta zen konturatzeko. Diotenez, Suzuko Tamura hizkuntzalari japoniarra Tokiotik Bilboko aireportura heldu eta aurkitu zuen lehen pertsonari galdetu omen zion. Barkatu, baldakizu nun bizi den Juanito San Martin? Hainbatek uste izango du, hau larreekeria dela, baina demazagoa izango dizuet. Urkiola inguruko arkeitzen artean, atxarteko arrizko horman, jarrita dago plaka bat zera dioena. Juan San Martin, eskerrik asko. Hori bai dela, benetan herri omenaldi anonimo eta unibertsala. Beste inor zeutzen alduzue? Behingoz, amaitzeko, bada Juanito poetak, Otxalar poetak, gustuko zuen 19. mendeko olerkia. Elizanbururen sorlekua utziz geroz. Ezkontza egunean kantatu zuten eta baita hietan ere. Oraingo hau ere unea proposa berriro gogoratzeko. Entzun dezago Juanitoren omenetan nire aldetik eskerrik asko eta Uxu Alberdik du hitza.
Eskerrik asko Amatinio, eta Usue entzun baino lehenago Javier Kaltzakortarena entzungo dugu, eta gero Usue entzungo dugu. Egunon guztioi, herritar eta erbestetarroi. Hemen idatzi egin dut, hemen esan dira nik ere idatzi ditudan gauza batzuk, baina hala ere idatziari jarraituko diot. Biharko egunez, orain dela 100 urte, San Juan bezperan jaio zen Eibarren gaur omentzen dugun Juan San Martin. Eibarko zein Elgoibarko ume jaio berriak ez omen ditu Urrutitik, Parisetik, zikoina delako hegaztitzar batek ekartzen. Eibar Elgoibarretako ume jaio berriak oso gertutik, Arratetik ekartzen omen dira. Ez dakit nola den ekartze hori, baina Arraten sortzen da bizitza, Juan San Martinek berak artikulu batean laburbildu zuenez. Eibar Elgoibarretako aur jaio berriak, beraz, Juan San Martin bera ere Arratetikoak dira. Uste izatekoa da, gure omenduari, San Juan bezperan jaiotzeak izena ez ezik, udako solstizioaren ohiturak aztertzeko jakin mina ere biztu ziola. Diogunaren froga dira Ekaineko Donibane edo San Juani eskaini zizkion ikerketa eta artikuluak. Juan San Martinen nortasuna beratzean, mendizaletasunak, espeleologiak, eskaladak, etnografiak, historiak, arteak, literaturak eta euskaltzaletasunak denek dute beren lekua. 1922an Eibarko familia euskaldun batean jaio zen, eta gerra krudela zein gerra oste luzea ezagutu zituen. Euskaltzaletu zenean, euskaraz idazten hasi zen Guatemalako Eusko Gogo aldizkarian, Jokin Zaitegiren eraginez. Gerra osteko euskararen kontrako garai oso zailak ezagutu zituen, eta Arantzazuko batzarreko giro mingotsa eta ondorengo eztabaida bizi eta sutsuak ere bizi izan zituen. Saio literarioa edo nahiago baduzue saiakera izan zen, ene ustez, Juan San Martinen jardunik oparoenetakoa. Saiakera bestalde egunkarietan zein aldizkarietan argitaratu zituen. Egunkarietako lanetako asko liburuetan bilduak daude. Hoja del Lunes egunkarian argitaratutako lanak Gogoz liburuan bilduak daude. 1978an liburu honek beste egunkariko artikuluz osatutako 2 libururen segida ekarri zuen, bidez eta landuz. Liburu hauetan egunkari artikuluak alor diferentetan sailkatuak daude, etnografiaz, historiaz, arteaz, musikaz, hizkuntzaz eta literaturaz, oroitzapenez, humoreaz eta abarrez. Literaturaren inguruko saioak batez ere literaturaren inguruan eta Juan San Martinen antologia liburuan bilduak daude. Saioa da era berean 1988 urtean argitara eman zuen Euskararen ostarteak liburua. Nire gaurko eginkizuna Juan San Martinen zirikadak eta estenkadak liburuen gainean hitz egitea da. Liburu hauek itxaropena argitaletxean atera ziren. Lehena, zirikadak 1960an, eta bigarrena estenkadak handik 5 urtera, 1965an. Estenkadak eta zirikadak liburuen artean egan aldizkarian Eibartar Zelebriak izenburu nagusiaren azpian sail atera zituen. Tankera honetako ipuin laburrak Gogoz eta Bidez liburuetan ere jasoak daude, humorez sailean. Horra beraz, non aurki litezkeen Juan San Martinen humorezko kontakizun laburrak. Zirikadak 60an eta estenkadak 65an. Juan San Martinen lehen 2 liburuak, zirikadak eta estenkadak, sinonimoak dirudite. Eta lehen liburuak, zirikadak, Luis Michelenaren erreseina gogoan garri bat izan zuen egan aldizkarian. Eta bigarren liburuak estenkadak Nikolas Ormaetxea Orixeren are erreseina goragarriago bat. Honelaxe zioen Luis Michelenak, 60an. Ipuiak berak, nolakoak diren, zerorrek ikusi behar duzu irakurle.
etzera erraz damutuko. Horixe aldez aurretik esan diezazuket liburu hau erosteaz. Ez dira guztiak noski maila batean ipintzekoak, baina guztiak dira biziak, egokiak eta aixa baino aisago irakurtzen diren horietakoak. Batzuek berriz, eta ez gutxi, bere laburrean eta zorrotzean, gainekoak. Hau, Michelenak dio, gainekoak. Txapela, makila, naiz, kopa, eskainiko balu inork euskal umorearen sari, egin diteke orain, San Martini eskerrak elitzakeela Eibar Plaentzietatik urruti geldituko. Nikolas Ormaetxea Horixek, Michelenak berak baino are kritikoa goresgarriagoa egin zion, Karmel aldizkarian. Gainera, Horixeren kritika Bizkaiko euskaraz dago, eta behar bada, Horixek idatzi zuen azken kritikatako bat izango da, handik urtebete baino gutxiago hil baitzen. Honela dio Horixek Bizkaiko euskaraz. 10 urteotan, idazle berrien gandik urten daun liburuetatik, ez todaz guztiak irakurri, hau bakarra irakurri dut atseginez. Eta atsegin haundiz. Beste guztiak eskuetatik jauzi jataz. Agaitik edo negaitik. Hau hasita buka, ia arnasa hartzeko astibaga, noizean behin barrez sarkutzak estutzeko, eta noizean behin oharkizun notak hartzeko. Eta burua eta bihotza burruka. Batak asealdi bat hartu gura barreka, eta besteak ikasita apuntat gura. Hau egia da irakurle, bapere hau berokeririk baga. Michelena eta Horixeren hain kritika honek, zer ondorio izan zuten. Euskal idazle bat auspotzea, euskal idazle bat euskal literaturaren baratzera ekartzea. Kritika on horiek eragina izan zuten Juan San Martinengan eta ipuin umoretzuen hildo berean beste liburu bat idatzi zuen handik, argitaratu zuen handik 5 urtera. Bigarren liburu honek, Zirikarak liburua baino harrera hotzagoa izan zuen. Juan Garmendia Zeleta, Arantzazuko aldizkarian argitaratu zuen erreseina bakarra ezagutzen dugu. Fernando Plaentziatarra. Zirikadak eta estenkadak liburuak izan zuten ordea lehenago beste abiaburu bat. 1957an atera zen Fernando Plaentziatarra. Liburu honen izenburua bati baino gehiagori neurri handi batean ezaguna egingo zitzaion. Fernando Plaentziatarra izenburua hurbil dago Gregorio Mujikaren Fernando Amezketarra liburutik. Bietan, pertsona izen bera delako Fernando, eta ez Fernando, eta pertsona izen honen ondoren gentilizio antzerakoa delako. Batean Amezketarra eta bestean Plaentziatarra. Gregorio Mujika Ormaiztegitarrak 1925an atera zuen Fernando Amezketarra, bere atealdita gertaerak liburuarekin euskarazko irakurle kopurua ugaritu zuen. Bestela esan, euskaraz irakurtzera ohituak ez zeuden hainbat euskaldun euskaraz irakurtzera zaletu zituen. Hitz batean esateko, euskal irakurleak irabazi zituen. Zenbait urte lehenago Evaristo Bustintzak irikinok egin zuen bezalaxe. Gregorio Mujikaren Fernando Amezketarra eta Jon Etxeidek atera zuen Fernando Plaentziatarra izenburuan ez ezik, liburuaren mamilan ere bat zetozen. Bi liburuak herrian aho kontatzen ziren ipuinaz osatuak zeuden. Gregorio Mujikaren Fernando Amezketarra liburuan, Bizkai Gipuzkoetan, batez ere Gipuzkoan zehaztuko luke batek baino gehiagok, kontatzen ziren ipuinak biltzen ziren. Fernando Plaentziatarra liburuan ordea, liburuaren portadan datorren bezalaxe, Plaentzia ibarretan bildutako ipuin sorta zetorren. Fernando Plaentziatarren egiletzat liburuaren azalean datorren bezalaxe, Etxaidetar Jon zen. Liburuaren portadan ordea autoretza bi izenen artean banatzen da. Ona hitzez zer datorren. Biltzailea San Martindar Jon
eta tajutzailea Etsaidetar Jon. Jon Etsaidek beraz, Jon San Martinek bildu zituen kontakizunak Gipuzkoako euskeraz jarri zituen. Ipuinen biltzailea ordea nor zen argi dago, San Martindar Jon. Ona hemen zer dion, hitzaurrean Jon Etsaidek. Beraz, liburu hontan bildu ditugun ipuin sorta plaentziatarren gogo arnasa dela esan diteke, nire lana beroien biltzea. Edo beki mintzatuz, norbaitek bilduak literatur soinekoz apurtxo bat jaztea. Eta Fernandoren izenpean esartzea izan da soilki ipuinen mami eta jario eta gatza plaentziako herriarena baita. Zirikadak eta estenkadak liburuak. Fernando Plaentziarra zirikadak eta estenkadak liburuak bat datoz kontu batean, baino gehiagotan. Hirurak herri ipuinen bildumak dira eta hiruretan herri kontakizunen bidez barrea eragin nahi dute. Eibar eta Plaentzia herrietako umorea ahoz kontatzen ziren kontakizunak berez gatz eta piperrarekin eman nahi izan zituen Juan San Martinek. Zein ispilu edo eredu izan zituen Juan San Martinek euskal literaturan liburu hauek ateratzeko? Galdera honen erantzuna neurri handi batean Juan San Martinek berak emango digu umorea euskal literatura lanean, 1962an. Honela se dio Juan San Martinek. Ipuietan zerbait gehiago eginda, Fernando Amezkatarraren sustraiak eman izan dute bere frutua. Musikaren Fernando Amezkatarra ipuin bilduma zer esanik ere ez, euskal umorearen libururik onena edo onenetakoa dala. Inork behar balu, itxaropenak du inoiz bukatzen ez dan edizio hori. Baina, idazleetatik umoretsuena Urruzuno Elgoibartarra izan da. Jakina, inguru hartakoa izatearren, Plaentziako haizeen ikutua darama. Orain arte bera dugu nagusi. Nere eskuetara lehenengo jauzi zan euskarazko liburua berea izan ezpalitz, behar bada, orain ez nintzen euskaltzale. Berak eman zidan kemena euskeraz ere gauza onak izan lehikezala konturatzeko. Bere ipuinak noiz nahi eta nun nahi irakurri izan dira eta irakurri izango dira. Kirikino da beste egile bat, euskal humorezko antologia bat inoiz egingo balitza buruzagien alkian eseri behar litzakena. Horra Juanen hitzak. Juan San Martinen aipamen luzetxo honetan, ipuin idatzietako umorearen berri ematean, autore guztien artean, batez ere bi aukeratzen ditu, Gregorio Musika eta Pedro Miguel Urruzuno. Bi hauen artean inolako dudari gabe Pedro Miguel Urruzuno Elgoibartarra gailentzen du. Horra beraz, urrutira joan gabe, Eibartik zein Plaentziatik hurbil nola topo egiten duen Pedro Miguel Urruzunorekin. Pedro Miguel Urruzuno idazle ugaria izan zen bertsoz eta izlauz, eta Urruzunoren umoreak eta herri euskerak, euskaltzale eta idazle batengan baino gehiagorengan izan zuen eragina. Pedro Mari Urruzunoren ipuinak delako liburuak Antonio Zabalarengan ere eragin handia izan zuen. Antonio Zabala oinan jesuita gaizela bi euskal liburu iruditu zitzaizkion eredugarri. 1930ko Pedro Mari Urruzunoren ipuiak eta Pedro Mari Otainoren Alkar. Juan San Martinen zirikadak liburuaren tankerako beste liburu batzuk ere argitaratu ziren oso denbora gutxiren barruan. Eta nik uste dut, behar bada, Juan San Martinen liburu honek izan zuela eragina, horren ondoren etorri ziren zenbait libururen argitarapenean. Esate baterako, 1961 Luis Villasantek argitara eman zuen Aitonaren Uzta liburu eredugarria, 1961. Liburu honetan Graziano Anduaga esaltzako Aitonaren hainbat kontakizun barregarri bilduak daude. Kontakizunak gehienak laburra dira eta herri bateko gizon argi baten jakinduria eta umorez hornituak daude. Zirikadak eta Aitonaren Uzta liburuetan herri bateko euskera islatzen da, Eibarko eta Oñatikoa.
Bi herriak bestalde, Gipuzkoakoak badira ere, batez ere Bizkaiko euskaradunak direla esan liteke. Zirikadak liburuaren tankera duen ipuin umoretzuz osatutako beste liburu bat, Vitoriano Iraolaren Oroitzak eta beste ipuin asko. Hau ere, 1962an publikatu zuen Antonio Zabalak. Jakina, ipuinak askoz lehenagokoak ziren, baina behar bada zirikadak horrek eragin zuen tankera horretako liburuak publikatzean. Eta honekin bukatzeko, aipadezadan, Juan Jose Arrizabalaga, Markina Zarra kontu kontari liburua, ipuin barregarriz eta umoretzuz osatua dagoela, eta hau gerokoa izan arren, behar bada liburu honen tankera handia dauka. Bukatzen joango naiz, eta behar badarik gabe, zirikadak eta estenkadak liburuetan dagoen gauzarik ederrenetako bat da ez bakarrik umorea euskera bera ere. Euskeran oso aberatza da, eibarko kontakizunak dira, eta hitz batzuk esate baterako oso eibartarrak, eta esate baterako bata, zer esanik ez, forjari hitza esango nuke, eta forjari esaten dudanean, hau esango dut. Eibarko hitz jator bat forjari dugu, forjarien kanta okerrezpanago Juan San Martinek ezagutzera eman zuen eta Oskorri taldeak 4 haizetaratu. Kanta horren berri lehen aldiz, Parisko Igela aldizkarian agertu zen. Nork bidalia zen esan gabe, 1962an. Gerora, 1962an Anaitasun aldizkarian, Igelan agertu zen kantua osatu zuen Juan San Martinek, honela se dio Juan San Martinek. Bersolarien kantetatik aparteko batzuk ere kantatzen ziren. Eibarren, nere hortzaroan, forjarien kanta akabanera doinuz. Oso kanta gogorra da, bere ideia egitura utopiaz sozialismo garaikoa. Itxura danez, kantok ez ziren Eibarren bertan sortuak. Baizik lehenago beste nonbait erabiliak eta Eibarko gertakizunetarako hartuak. Eta bukatuko dut, esanez, laburbilduz, bai zirikadak eta bai estenkadak, Eibarko euskera eder eta zoragarriaren izpilu ez ezik, hemen, orain dela 60 urte, herrian kontatzen ziren ipuinen bilduma izateaz gainera, umore ederraren izpilu ere badila. Eta bukatzeko, amaitzeko, eibartar jatorrok, eibartar eta erbestetarrok, txarto esanak parkatu eta ondo esanak gura badozue gogoan hartu. Orain txandala, eskerrik asko bi islarioi, zuzen, zehatz eta 20 minututan sartuak. Aldez aurretik zuekiko neukan leyenda beltzura deseginda geratu da. Sorlekua utziz geroz, ondiko zala beharrez, Jainko ona urrik aldu da beti nere nigarrez. Ta primaderan hasi orduko arbolak estaltzen lorez. Xoritxo bate heldu zaut beti, nere herritik egalez. Nere ganat hain urrundik, etortzean unatua. Arbolarik urbilena du bere pausalekua.
Aldaska gorenean horran unden lokartua, lumapean du zango bat eta hegalpean du burua. Pausa adilo egizak, xori maitea bakean, atzarrian irezain, hemen naukire aldean. Urxortarekin horra hor gero papurrak leio gainean, bainan gero hango berriez, oroita diatzartzean. Oroita di baixoria, herriko maite berriez, nere aitaz, nere amaz, nigarrez nik utziez. Ta mintzak itaurridez eta mintza lagun honekiez, mintzani horrere antzigabe, maite nituen guziez. Atzarra di atzar bada, berriketari abila, nere beldurri zangabe jinak iturbilurbila. Eneleiuan izan ezerradak isil-isila, ta izan ere unatekoan sola sordainaren bila. Xoria loa golarik ikaran nago kaldean, ez alduk zori gaitza maite nautenen artean. Ala balitza otoi xoria berriz herrira teltzean, lore joren bat nigar batekin, pausazak tomba gainean. Xoritoa joan denean, ostoak eror denboran, berriz etorrez tadien, beldurrez nago ikaran. Ehiztaria ikartzen baduk nire xoria saretan, utzak utz otoi gaixoa libro, berriak ekar ditzada. Bueno, honekin amaitutzat eman dugu Juan San Martinen jaiotzaren 100. urte urrenaren omenezko ekitaldi hau, eskerrik asko benetan etortzeagatik, baina amaitu baino lehen detailetxo bat eman nahi diegu hemen dauden bi pertsonei, bata da Oier San Martin eta bestia Andres Urrutia, beraz aurrera joango gara detailetxo horiek banatzera. Eskerrik asko.